Hasiko nintzateke esanez, nik Xabierri liburu honen originala aurkeztu nionean eta berak baiezkoa eman zidanean, hasi nintzen pozez, noski, ingurukoei azaltzen edo adierazten pixka bat, tankera honetako liburu bat egongo zala eta segurazki Durangorako izango zala, ezta? Eta aipatzen nien, mamuak tituloa izateaz gain, mamuei buruzko liburu bat zala. Eta hor jartzen nien ñabarduratsua, baina ez pentsatu kateak daramazkiten mamu horiei buruzkoa dela, bai? Zeren eta, Kortxakako mamuei buruz ere idatzi izan dut, eta horiek nahi nituen argi eta garbi utzi, etzikoala hortaz. Baina ikusi nuen, jendeak, azalpen gehiago, askoz gehiago eman beharri gabe, ulertzen zuela, mamuak esate horrekin eta mamuei buruz hitz egitearekin, zertaz ari nintzen. Hau da, ikusi nuen berehala, azalpenak ematetik aparte edo urruti, jendeak edo bazekiela zertzuk mamu diren dena delako horiek. Orduan, galdera zan edo kontua da, denok ezagutzen ditugun edo ezagunak zaizkigun mamu horiek mamu berberakote diren. Hau da, guztiok mamu berberakote ditugun, bai? Eta bestetik izan kontua ikustea edo aztertzea mamuak agertzen zaizkigunean, ikusten ditugunean, beraien kontra edo alde ari garenean, benetan egoera berdinetatik abiatzen dute garen, ezta? Hau da, egoera berdinek garamatzaten mamu horiek ikustera, ez ikustera, ulertzera, ez ulertzera, eta abar. Eta orduan, hirugarren galdera batetara etortzen naiz, eta da galdetzea mamu horiek errealak ala fikziozkoak ote diren, bai? Zeren eta ez dago zalantzarik, errealak balira, nolabait ukitu egin ahal izango genituzke, entzun, ikusi, eztabaidatu, hau da, humanoago edo egin, ezta? Baina bestalde, fikziozkoak balira, argi eukiko genuke baita ere, asmakizunak baldin badira, euren gainetik egoteko ahalmena daukagula. Baina beti ez da hola gertatzen, ez? Errealak dira, alde batetik, existitzen direlako, baina eta fikziozkoak dira, zeren eta guk asmatzen ditugu, edo eta, gure irudipenak edo dira, eta guk elikatzen ditugulako. Beraz, iaia definiziotik bertatik, anbiguotasun hori edo erantzunez bat dago. Liburuan